Udalaren aurrekontuak aurrera ateratzeko laukoaren akordiorik ez da izan. Hasieratik ez ateratzeko jarrera antzeman ziela Arantzadiko zinegotziei adierazi du alkateak. Zita Ayala artista iruindarrak bambuz zeta paperez, kaseinaz eta argiz taxutu ditu izate eta arima Ziudadelako labean. Esentzia eta existentz jarri du ikusgai, ikuslea sensibilizatu eta horren naturarekiko birkonexioa eragin nahi duen instalazioa. Indarrean sartu da emantzipa laguntza berria gaztei etxe bizitzaren alokairua ordaintzen laguntzia xede duena. Lege berriaren indarraldiko lehendabiziko 10 egunetan 80 laguntza eskatu dira dagoeneko. Parlamentarien soldata 2,25 handituko da. Talde parlamentariontzat 2,8 milioi euro izanen dira. Goazen urtarrilaren 14ko titularrekin. Ezen izan laukoaren akordiorik udalaren aurrekontuak aurrera ateratzeko, Iruñeko udalaren aurrekontuak. Alkateak Joseba Asironek Arantzadiko zinegotziei hasieratik ez ateratzeko jarrera antzeman ziela adierazi egin du. Joseba Asiron Iruñako alkateak aitortu du, ostegun eguna zaila, gogorra eta tristea izan zela harentzako eta gobernu taldearentzako. Tristea aurrekontuak atera ez direlako, laukoan akordiorik ez delako lortu eta batez ere, kezkatuta kajoian geratu beharko diren inbertsio eta proiektuekin. Haserrea Arantzadi taldearekin erakutsi du Joseba Asironek hasieratik aurrekontuak aurrera ez ateratzeko jarrera atzeman die alkateak Arantzadiko zinegotzei. 5 bilera egin dituzte 20 puntuko akordioa lortu eta azkeneko orduan atzera egin dutela azaldu du. Arduragabekeria politikoa leporatu die Joseba Asironek eta UPN eta PSNerekin lerrokatua aldaketatik kanpo gertatu direla gaineratu du. Hemendik aurrera 25 milioi gutxiago ditu Iruñako udalak gastatzeko eta hainbat proiektu kinkalarrian geratuko direla azaldu du alkateak. Sanduzelai, Arrosadio edo Etxabakoitzeko auzo proiektuak Labriteko bidegorria, bizikleta publiko sare berria edota Antoniutiko irristaketa pistaren eraberritzeak airean geratu dira besteak beste. Zita Ayala artista iruindarrak bambuz, zeta paperez, kaseinaz eta argiz taxutu ditu izate eta arima Zitadelako labean. Ikuslea sentsibilizatu eta naturarekiko birkonexioa eragin nahiean, instalazioa Essence eta Existence izenburupean jarri du ikusgai. Zita Ayala artista iruindarrak Ziudadelako labean du Esentzia eta Existence erakusketa ikusgai. Izatea eta arima bambuz, zeta paperez, kaseinaz eta argiz irudikatzen dituen instalazioa. Egileak berak sortutako hizkuntzaren bitartez. Ikuslea sensibilizatu eta horren naturarekiko birkonexio eragin nahi du. Horrela azaldu du erakusketaren aurkezpenean ondare eta arte plastikoetako udal teknikari Javier Manzanosek lagunduta. Erakusketa urtarrilaren 11tik martxoaren 3 bisitatu ahalko da ordutegi honetan, asteartetik ostiralera, 6-etatik 8 larunbatetan 12tik ordubitara eta arratsaldez 6-etatik 8 igandetan berriz 12tik ordubitara. Egileak azaldu duenez Esentzia eta Existence erakusketaren bidez iritsi nahi du muinera, arimara, beti izatxearekin bat etortzen ez dena. Horrela artea munduarekin komunikatzeko eratzat hartzen du, gure gizatasuna astintzeko benetan axola duena esnatzeko. Nork bere ahalmena aurkitzeko eta horrela, bizitzarekiko jarrera aldatu dezan eta gure bizitokia ama lurra babestu. Hausnarketa hau ezur munitzeko Zita Ayalak bere hizkuntza sortu du, hizkuntza organiko bat, non argia funtseskoa eragilea baita eta abiapuntua material xumea otzana egilearen hitzetan. Zein iragankorra garen eta zein amaigabeak sentitzen garen gogorazteko. Horrela jaio zen Lar de la Lumière Caché, zeta paperez eta kaseinazko artelanen sorta. Euskarri berean 2 dimensio hauek dituztenak. Naturala, opakua, minimalista eta organikoa. Hausnartzera bultzatzen duena. Eta ezkutua argitsua barne argia darioala dimensio naturalekiko aldea agerian. Ezustekoak, kontraesanak ezbaiak
edo ustegabeko erantzunak sortzen dituzten ipuinak, magia ametsak azaleratzen dituena. Nire azkeneko asmoa da handia izan beharko luken beharra ikuslearen ganera egitea, naturarekin dugun harreman zuntzigarria zalantzan jartzea adierazi du egileak. Horrela oso malgua den bambuz zeta paperez eta kaseinaz zita jalak itzi gabe entzuten diren historiak sortzen ditu. Inor epelez gelditzeko ikuslearen barnea astintzeko eta ametsetara bultzatzeko. Zita jala Iruñan jaio zen 1975, olerkari nafar baten eta artista belgiar baten alaba. Nafarroan eta Almerian bizitakoa da eta Madrilen arte ederrak ikasia. Diseinatzaile grafiko gisa lan egin zuen eta orain Biarriz eta Donostiaren artean bizi da. Paisai natural hoien erdian artista izateaz gozatuz. 2013an bere artelanak erakusten hasi zen interneten, erakusketetan, azoketan eta lehiaketetan. Emantzipa deritzon laguntza berria indarrean sartu da. Gaztei etxe bizitzaren alokairua ordaintzen laguntzea xede du eta lege honen lehendabiziko 10 egunetan 80 eskakizun jaso dira dagoeneko. Lege berria urtarrilaren 10ean indarrean sartu ondorengo urteko lehen 10 egunetan eskubide sozialetako departamentuak etxe bizitzarako eskubide subjektiboa gazten modalitatean edo emantzipa programari atxikita aitortzeko 80 eskaera jaso ditu. Aitorpen horrek hileko 250 eurorainoko laguntza jasotzea suposatzen du etxe bizitzaren alokairua ordaintzeko. Nafarroan etxe bizitzarako eskubide subjektiboa aitortzen duen legea onartu berriak garrantzi handiko aurrera pauso eman du etxe bizitza duin eta egokirako sarbidea oinarrizko eskubidetzat jotzeko ahaleginetan. Legeak alokatutako etxe bizitza ordaintzen laguntzeko prestazio ekonomikoa arautu du. Eta laguntza hori errentaren gaineko zerga negatibo gisa emango da, kuota diferentzialean dagokion kenkari aplikatuz. Laguntzak zerga kenkari gisa emateko modalitate honek ez du parekorik Europa osoan, eta Nafarroko Foru Komunitateak zerga arloan dituen eskuduntzei esker gauzatu ahal izan da. Prestazionek 2 modalitate ditu, bata emantzipazioa lortzeko beharrari atxikitakoa eta gaztei zuzendutakoa, 3 urteko iraupena duena. Emantzipa deritzona eta bestea etxe bizitzarako sarbidea finantzatzeko behar adinako baliabide ekonomikorik ez izatearekin loturikoa denboran iraupen iraunkorra duena baldintzak betetzen jarraitzekotan. David programa delakoa. Programa hauetaz baliatzeko nahitaezkoa da Nafarroan erroldatuta egotea eta 3.000 euroko gutxieneko diru sarrerak eta 80.000 eurotik beherako ondasunak eta eskubideak izatea. Gainera beste betekizun bada etxe bizitza baten jabea ez izatea eta azken 5 urteotan etxe bizitzarik eskualdatu ez izana. Kontuan hartzeko beste alderdi batzuk dira errentatzaileariko ahaidetasunik ez izatea. Etxe bizitzaren gehienezko alokairua hileko 650 eurokoa izatea eta kenkaria urtero berritzea, ematea ala ukatzea baldintzak betetzen jarraitzaren arabera erabakiko baita. Parlamentarien soldata ehuneko 2,25 handituko da. Talde parlamentarioentzat 2,8 milioi izanen dira. Parlamentarioek handituta ikusiko dute soldata hilabete bukaeran. Guztira igoera ehuneko 2,25 izanen da. Langile publikoei ezarri zaien igoera bera da. Ainhoa Aznarez parlamentuko presidenteak 48.551 euro gordin jasoko ditu 2019an. Ez du soldatarik handiena izanen presidente izateagatik. Izan ere, parlamentari izan da jardunaldi osoz eta mai eta eledunen batzarreko kide izan da aurten 59.000 euroko soldata gordina jasoko du. Jardunaldi osoan ari direnak eta maian parte hartzen ez duten parlamentarioek 52.451 euro jasoko dituzte urtean. Eta jardunaldi osoa ez dutenek 54.257 euroko soldata izanen dute 2019an maiko kide direnek eta gainerakoek 59.318 euro gordinak. Talde parlamentarioek euren jarduna egin ahal izateko zenbatekoa jasotzen dute urtero. Talde bakoitzak duen ordezkaritza kopuruaren araberakoa jasotzen du. 2019an hauxe izanen da zenbatekoa alderdiz alderdi. UPNek
59.282 euro hilean jasoko ditu, gero Abaiek 59.646 euro hilean. EH Bilduk 57.067 euro hilean. Podemos ahal dugu orain Baiek 34.488 euro hilean. PSNek 34.488 euro hilean, Alderdi Popularrek 17.421 euro hilean eta Izquierda Ezkerrak 17.421 euro hilean. Bestelakoak ere ordaintzen dira parlamentuan. Parlamentario hoiek esaterako 5.000 euroko prestazioa jasotzen dute. Dieta eta kilometrajearengatik 75.000 euro erabiliko ditu parlamentuak. Kontratatua dagoen bestelako langileentzat 205.000 euro izanen dira. Parlamentarien gizarte segurantzarako 513.000 euro. Gainerako langileen gizarte segurantzarako 600.000 euro. Zerua oso lainotsu egongo da eta euri txikia egingo du. Gehien bat xirimiria bereziki goizean eta arratsalde gau partean. Mendebal ipar-mendebaldeko haize ahul-bizia ibiliko da, temperatura maksimoetan aldaketarik ez. Asteartean zerua lainotsu egongo da, eguerdian lainoak gutxitu egingo dira eta zerua partez lainotua geratuko da. Haizea aldakor eta ahul ibiliko da, temperatura minimoa jaitsi egingo dira eta azken ordutan neurtuko dira. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez. Udalaren aurrekontuak aurrera ateratzeko laukoaren akordiorik ez da izan. Hasieratik ez ateratzeko jarrera antzeman ziela Arantzadiko zinegotziei adierazi du alkateak. Zita Ayala artista iruindarrak bambuz zeta paperez, kaseinaz eta argiz taxutu ditu izate eta arima, Ziudadelako labean. Esentzia eta existenz jarri du ikusgai, ikuslea sensibilizatu eta horren naturarekiko birkonexioa eragin nahi duen instalazioa. Indarrean sartu da emantzipa laguntza berria, gaztei etxe bizitzaren alokairua ordaintzen laguntzia xede duena. Lege berriaren indarraldiko lehendabiziko 10 egunetan 80 laguntza eskatu dira dagoeneko. Parlamentarien soldata 2,25 handituko da, talde parlamentariontzat 2,8 milioi euro izanen dira.